Egun dinagira, Pili eta Valeriren etxaldea hiltze preventibotaz gerizatzeko. Badu hiru aste Gabadiko etxalde batek gripa deklaratu zila. Eta geostik hiru kilometro inguruko etxalde guztiak ahate saian eta Oilaskoak eran behar ziusten garbitu. Eta Pili eta Valeri gisa urtan dira, hiru kilometro barne dira. Eta beraz, egun administrazioa egin behar da ahate guztian hiltzerat. Eta ELB sindikata usten duzien gizartearekin lan, oztopatuko da hiltze horiek. Zergatik hiltze horiek oztopatu nahi dituzko? Zer da konkretuki hemengo egoera? Hemen behaz sasoina unsa intzinatia dute, gelditzen zaskote berriuna ahate, nahi du erran bizpairu hasteko lana. Eta ahate horiekin lan egin zakete hilabete sari garbi bat ateatu, urteko karga guztiak badatu ondoan azken ahateek ilan beti sospitzka bat egiten da eta kasu horretan gira. Familia horrek, arrizmendi familia horrek baditu hiru aur. Aur gehienak ikasketetan dira, beraz behar dute beren ofiziotik bizi. Eta egun hemen gira administrazioak egiten duen lanaz kritika bat egiteko, erraiteko ez girela ados. Olako familiak ez dutela irriskurik errepresentatzen ahateak sanuak baitira, beraz ez dugula konprenitzen zenako hiltzera diten diren. Eta gizarte zibila lekuko, jendea egun mobilizatzen bali bada, nahi du erran ELB-ko borroka horrek zentsua baduela eta gizartearen barne dela. Donc si vous voulez, écoutez, c'est pas moi qui, ça dépend plus de moi, l'autorité est sur vous, madame, c'est vous qui représentez l'État, vous me l'avez dit plusieurs fois, ici c'est chez moi, vous venez m'enlever ce qui m'appartient, mais sur la voie publique, moi je ne peux rien faire. Gaur hemen zizte elberekin, baina nartean gabadin ari dira ateak hiltzen. Hori ere importanta da, hango laborerek ez dute sobera erra nahi izan, mena nementu bereziak dira, baina negia da Bernadet eta Petian Tribenderen etxaldean goizuntan dindirela administrazioneko maesalak eta ari direla beren kabala guztiak hiltzen, male ruske oiluak pozitibo atera baitira. Hor bada zerbait berezialen azpimarratu duzuena, oiloak kanpoan zituzten, positibo izan direlako barrendera sartu dituzte, eta hor duan eritu dira. Hor dian, oiloak kanpoan zuzten eta heiek ere manua ukan dute DBP-tik, administrazionetik, barrendera sartzeko dretsoaik ilan. Barrendera txikitzen zuzten eta hor dian zituzten hiltzen. Problema da, gure azkuntza moldeak ez direla eginak barneko azkuntza egiteko. Barneko azkuntzak nahi du erran bastimandak araberan berdirela izan, ventilazioak araberan, bazkatzak ere araberan, eta beraz bortxaz sartu dituzte beren kabalak barnerat, Petian eta Bernadetek, eta hori gertatzen da badu behi bospasei egun sartuak dituztela, eta haukan dituzte ondorio susenak, zeren eta kabalak hiltzen hasi dira, beraz analizak egin dituzte eta hordean pozitibo atera dira. Nahi du erran kabala horiek kanpoan zireno untsa bizizitela, eta barnera txartuak izan dira geostik eritasuna deklaratu dutela, beraz hori da gure argumentu nagusina ere, eganez, kanpoko azkuntzak badu zentzu bat, kabalek badute ahal bat birusa hori aurri egiteko, baina ongi izaite manera batean direlarik. Eta kanpoko azkuntza ongi izaiteko manera bat baita, hortan behar dugu direi. Eta zen gizaz, administrazioen eskuetan da, hola, jendeak pixka bat isolatzia eta presionea emaitia, eta egun hori nahi zuten egin, egun nahi zuten nahi zaskoten Pili eta Valeriri nekeziak sortu eganez berek zutela hiltzea oztopatzen, ez da, egun gizarteak du oztopatzen ikusten duzien egin lian, eta ELB sindikata azkar batek.